Liburu honetan, mutiko baten eta bere bilagunen historia kontatzen da. Pello, nafarra. Michel, lapurtarra. Eta Petxiri, zuberotarra. Lehenbizi, Pello, bere lagun Michelekin batera Ameriketara joateko asmoa du. Lan egiteko eta dirua irabazteko intentzioarekin. Bere bidaian, Petxiri izeneko beste euskaldun bat ezagutzen dute, eta elkarrekin abentura asko biziko dituzte. Ameriketara iristen direnean arazo askorekin topatuko dira. Indiarrak, esklaboak, urrea, lagunen arteko arazoak, lapurrak. Zer egingo dute Ameriketan? Lortuko aldo peion gai duena?